Chapa! Tipi Chapa! Tipi Chapa! ¡Viva Sue! ¡Viva Sue! Rakel eta biok igoko gara Arnegitikan Erremendiaraino, Abaurregaina pasa eta gero. Bertan egon gara pixka bat giroa animatzen Pirinioan, sekulako giroa egoten da hemen, gainera ibaineta magikoa igoko dugu, ikaragarria gauez, sekulako izarrak ditugu gaurkoan, benetan, oso giro polita eta hementxe urduri dagoeneko zaila hementxe dago. Tipizapa! Korrika! Muga guztien gainetik aurrera! Ilusioa, indarra, grina, magia, batez ere aurrera jarraitzeko gogoa eta indarra ematen digu, ez? Nik uste hori dela magiko, hau beste leku batzutan ez da bizitzen, hori jarriko Euskal Herrian bizitzen da eta gauza ezagun guztien artean. Gainetik aurrera, aurrera Euskara! Kastelura! Aupa irko! Derrigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Bueno, berotzen ari zarete edo? Bagoaz. Horagia falta! Zenbat kilometro egin behar dituzue? 24. Bai, espero. Gure amak Arnegiko dira eta nahi ginuen gure bizigiren egitik, gure amaren egira ino etorri. Eta mugaz gaindi pasatu. Edera baina zaila hemendik ibaineta. Malda da. Bai, emozioa initz, lasturak, zakin nola esplikatu. Bi urte goten gira horren beha eta bai, gauza fite pasatzen da, gure artean hola gauez ematen du beste indar bat eta eder da. Eskora bizi dela ere. Bai, ajo, bai. Gara, elorretatikan, agurain aldera. Gu gara Pagola familia. Eta hemen iparraldean dago Pagola herri bat, eta asmoa geneukan artean Pagola inguruetan egiteak hor. Eta azkenean eman digute hemen. Pagola auzoa dagoelako Arnegi bidean, hor Pagola auzoaren sarreran eman digute kilometro hartzeko aukera. Eta pospozik hartu dugu, oso indartsu etorri gara, adoretsu eta hemen gaude pospozik, irrifartsu. Bueno, gaur egun gainera ikusita zelako oldarraldia jasaten ari garen, euskeran bai administrazio aldetika, administrazioan eta zelako erasoak eta jasotzen ari den, ematen digu alako indar bat, alako gogo bat, aldarrikatzeko euskera dela gure hizkuntza eta leloak, korrikako leloak dinoen bezala, euskara da. Eta euskararen alde egin behar dugu. Bai, bildu gara lagunak, egon gara itxaron, eta gero joan gara guztiak Luzaideko bolantak hasten den kilometrora eta kilometro bat korrika egin dugu. Ilargirik gabe marea gora, nola bestela. Maitasun eskutiz baten bide luzea.